Euskera, ez, beti euskaldunok, ez, goraipatzen duen hizkuntzari. Eta nik uste dut lehentasun potente bat izan behar dola. Okerrez banau datuak, ezagutzarenak 178 ingurun baldin badaude ere erabilera zoritxarrez 136koa da edo, gure apostu ezan 150era edo erabilera hori areagotzearena. Eta hortako, ezinbestekoa izango da, sensibilizazio kanpainekin jarraitzea. Hor badaude hainbat eragile, hezkuntzako eragileak, ikastetxeak, herrin dauden ikastetxe guztiak, aspalditik lanean ari diren euskaltegiak. Gure eskematan duen hildotik jende horri ere entzun inbartzaiolas, esperientzia handi dauken jendea da. Udalak egiten dituen kontratu publiko guztietan edo, hizkuntza klausula jasotzea, ez? Bermatzea benetan erabilpen hori gauzatuko dela. Bermatu eta gero jarraipen batekin egiten dela. Batzutan firma botatzen dugu, baina gero, danok ikusi izan ditugu herrin, firmatu dana ez dela bete, ez? Firmatu eta jarraipen batekin, ez? Nera Manzesidor naiz, Beasaingo EH Bilduko alkategaia. Ni, hasier naiz, Beasain da gehiago, kasu honetan zerrendan bigarren hijo. Eta gogotsu hartzen dut udalgintzako erronka hau.